Garate eta Jordi Guijarrorentzat. Bigarren postuan berriz, Jon Balestena. Jon Balestena, igoteke du mesedez, oholtza gainera, duena. Txalo bero bat, Jon Balestenarentzat. Saria jasotzen, Josinen eskutik hau ere. Eta azkenik eta ibilbideko 20 kilometroak lehen postuan amaitu dituena Imanol Larrañaga. Imanol Larrañaga, otzaratu mesedez, zure saria jasotzera Joseperen eskutik. Hementxe dituzue hiru irabazleak, lau barkatu, Imanol Larrañaga, Jon Balestena, Xavier Garate eta Jordi Guijarro. Txalo bero bat zuentzat ere. Lehen emakumezkoen sari banaketara hasiko gara. Hirugarren sariak emateko Idoia Beñat zinegotria mesedez. Eta hirugarren postuan Nerea Abilibia. Amaitu dugu, gara, Nerea Abilibia, hobetzat mesedez. Eta saria Beñatek emango dugu. Postuan berriz, Dani Pérez de Lezeta. Dani Pérez de Lezeta, ido mesedez, oholtza gainera. Zu ere, sarina izan baitara, bigarren postuan amaituak 20 kilometroak. Aurtengo Uxuen herri honetan ibilbide luzeko 20 kilometroa bukatu dituen lehen emakumea Alicia Olazábal. Alicia Olazábal mesedez, igoteke oholtza gainera, zure saria jasotzera. Hementxe ditugu beraz, ibilbide luzea amaitzen, lehen hiru emakumeak. Txalo bero bat zuentzat, aurtengo edizio honetan parte hartzeagatik. Zorionak! Hementxe beraz,